Gutxik irakurri eta ia denok ezagutzen dugun istorioa da Frankensteinena. Baina nork sortu zuen mustorroa, nork mitoa? Mary Shelley izan zen irakurleak izu ikaran jarri zituena odola gatzatzeraino. 200 urte baino gehiago pasatu diren arren, bizi-bizirik iritsi zaigu bakardadeaz, jainko izatera jolasteaz, eta giza existentziaz ari zaigun liburua. Zure esku dago, betiko alden ninteke gizakien aldamenetik eta inori kalte egin gabe bizi edo, bestela, zure lagun urkoen zigor eta zeure ondamen berehalakoaren eragile bihur naiteke. Mary Shelley 1787an jaio zen Londresen. William Godwin anarkistaren eta Mary Wollstonecraft idazle eta pentsalari britainiarraren alaba zen. Gaur egun feministatzat joko genituzkeen testuak idatzi zituen Mary Wollstonecraftek. Haren gurasoak beraz, garai hartako artista, politikari eta idazle erradikalen giroko kide importantenetarikoak izan ziren. Aita amen eraginak jakina sakonki markatu zuen Maryren izaera eta obra. Gazte bakartia izan zen Mary, ama hilaren utxunea minki sentitzen zuena. Bera jaio eta handik 11 egunera hil beitzitzaion ama. Mary Shelleyk bere amaren liburuak irakurri zituen eta ura miresten zuen. Percy Shelley, poeta erromantikoa, eta Mary Shelley elkarrekin maite mindu ziren. Baina nola harreman hura ez zuen familiak eta inguruak onartu, Percy eskonduta zegolako, Ingalaterratik alde egin zuten Mary Shelleyk 16 urte zituenean. 4 seme alaba izan zituzten elkarrekin, baina batek bakarrik iraun zuen bizirik. Beste guztiak Europan zehar ara ona eginiko bidaldietan hil zitzaizkielako. Maryk 19 urte zituen ezkondu zirenean. 1816ko udan, bikoteak egun batzuk pasa zituen jene batik gertu dagoen Le Mans aintzira inguruan. Lord Byron, John William Polidori eta Claire Clermontekin batera. Udarik gabeko urtea izan zen Tambora sumendiaren erupzioaren ondorioz. Eta erupzio horren ondorioz etxean geratu ziren itxita, han sortu zen Polidoriren The Vampire eleberri laburra, eta esan liteke han duela jatorria Frankensteinen mitoak. Lord Byronek, imagina dezagun, arratz euritsu ilun eta aspergarri batean, elkar entretenitzeko hango lagunei hauxe proposatu zienean. Bakoitzak, beldurrezko istorio bat idaztea. Guk ere egin dezakegu horrelako zerbait, ez, Imanol? Ez dakit guk Frankensteinen tamainako istoriorik asmatuko genukeen, dena sortuta dagoela ematen duelako gaur egun. Dena dela, errealitateak fikzioa gainditzen duela esaten da eta guk ere izango genuke nun inspiratua. Bai, Polidori suizidatu egin zela uste da 25 urterekin, depresioak jota. Percy Shelley laku batean ito zen, 29 urte zituela. Maryren aizpa, Fanny Imlay, suizidatu egin zen baita ere 22 urte zituela. Kontakizun beltz baterako badugu, nondik heldua. Eta zuk, nire sortzailea izanik ere, gaitzetsi eta arbuiatu egiten nauzu, nor eta ni zure sorkaria. Nola ausartzen zara biziarekin horrela jolasten? Mary Shelleyk eleberriak, istorio laburrak, bidaia liburuak eta biografiak idatzi zituen. Matilda 1820an, The Last Man 1826an, Lodore 1835an, baina bere eleberrien artean Frankenstein edo Prometeo modernoa da ezagunena. Beste liburuak baino lehenagokoa da Frankenstein, 1818an argitaratua. 1831an berrargitaratu egin zuen lehen argitalpenetik 13 urtera. Tarte horretan, etengabe berrikusi eta aldatu zuen testua. Novela gotikoa eta erromantikoa da Frankenstein, beldurrezko eleberrien erreferente. Baina beldurgarri bezain filosofikoa ere bada eta zientzia fikzioaren aintzindarietako bat ere bai. Shelley zientziaren aurrerapenari buruz aritu zen, bai eta haren ondorioei buruz ere, gaitza hartu zituen bizitzaren sorrera eta suntsipena. Segurri izan nintzenean ezerk ezin salbatzezakela etxearen ezein zati, handik lekuak ustu eta basora joan nintzen babes bila.
Nobelaren hasieran, Victor Frankenstein, zientzialari suitzar gaztearen ama hil egiten da. Victor esperimentuetan murgiltzen da ama galdu izanaren minari aurre egiteko. Laster garatzen du bizirik ez dagoen materiari bizia emateko teknika sekretu bat. Hildakoen soin atalak bildu eta gorputz bat tankeratzea lortzen du. Bere biziko indar bat dela medio bizia ematen dio izaki izugarriari jainko baten pare. Bere arrakastaren ondorioaz izuturik bizia eman dion izakiaren itxura izugarriaz ikaratuta, Frankensteinek arbuiatu, baztertu, alboratu egin zuen bere munstroa. Victorrek izaki altua egin zuen 2,4 metroko altuerakoa. Azpegiak ederrak izan zitezen alegindu zen arren, izakiak bizia hartzean beldurra eman zion bere begizuri eta urtsuekin, eta giharrak eta zainak ezin izan zizkion ezkutatu. Bere sorkariak edo kreazioak nazka eta beldurra ematen dio eta ihes egiten du Victorrek. Itzultzen denean, izakia utzitako tokian ez dagoela konturatuko da eta haren atzetik abiatuko da munstroa hil egin behar duela sinetsita. Eten bat egin behar dut hemen, zeren adore guztia beharko baitut, zehatz mehatz eta oroitzen ditudan bezalaxe kontatuko dizkizudan gertaera izugarriak berriz gogora ekartzeko. Frankensteinek bere sorkuntzari uko egiten dio. Hainbesterainokoa da ukoa, izenik ere ez diola jarri. Munstroa, izakia, demonioa, deabrua, maltzurra. Izakiarekin hizketan ari denean, honela deitzen dio intsektuzital, munstro igungarri, deabru doakabe iguingarri. Badirudi leman lakuan ezagututako gizon batean inspiratu zela monstruoa sortzeko. Eskerrak Mary Shelleyk ez gintuenan harrapatu. Eskerrak, bai, Shelleyk bere bidaia egunkarian honela deskribatu zuen gizonura. Gaixoa, deabrua, altuera handikoa eta inolako emozio moral edo giza sentiberatasunik gabea. Munstroak mendekuz edo berehala kendu zien lekua bere bi sortzailei. Victor Frankensteini esaterako izena lapurtu zion. Frankenstein esan da munstroaz ari garelako sarri, eta ez munstroa sortu zuen zientzialariaz. Idazteari dagokionez, obra zenbat eta ezagunago, orduan eta ez ezagunago bihurtu zen haren bizitza. Eta beste liburu batzuk idatzi bazituen ere, liburu horrek estali zuen haren obra osoa. Frankensteinen egiletza gerora bere senar izango zenari eman zitzaion, alde batetik hitzaurrea hark idatzi ziolako eta bestetik Mary Shelleyk 18 urte besterik ez zituelako. Madarikatua, nire sortzaile madarikatua. Zergaitik bizi nintzen? Zergaitik ez nuen orduantxe iraungi, zuk apeta hutsez nigan ezarria zenuen bizitxin parta. Badugu esaera bat euskaraz izena duena badela dioena. Frankenstein doktoreak sortutako izakiak ez du izenik, baina bai izana eta izaten jarraituko duela seguru. Areago, liburu hartu eta irakurtzen baldin badugu. Euskara ederrean irakurri dezakegu liburu hau ere Inigo Errastik itzulia. Hau ikusgela da literatura unibertsalari irekitako gela bat. Mundua beste begi batzuekin idazteko, mundua beste letra batzuekin ikusteko.